Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren tera, gaur kafe alde batera utzi dugu. Zer nahi duzue? Berdea, rooibos, early grey, limoiarekin, esnearekin? Bai, gaur irratsaioari izan aldatu diogu. Izan ere gaur, maiatzako 21 tearen mundu eguna da. 2019an Nazio Batuen Batzar Nagusiak ofizial egin zuen egun hau, baina 2005 urtetik ospatzen da. Bereziki, Txinan, Indian, Sri Lankan, Kenian, Turkian eta Japonian. Kondairak dioenez, Kristo horretik 2737 urtean, Shen Nung enperadorea osasun arrazoiengatik ur beroa edaten ari zen zuhaitz baten azpian. Haize gogor batek jo zuen eta osto batzuk urez betetako ontzi barrura erori ziren. Shen Nung txuntituta geratu zen ostoek likidoa nola tindatzen zuten ikustean, baina gehien gustatu zitzaiona urari eman zion zapore eta usain goxoa izan ziren. Horrela sortu omen zen tea. On your knee, just tea for two and two for tea, just me for you and you for me alone. Nobody near us to see us or hear us, no friends or relations on weekend vacations. We won't have it known, dear, that we own a telephone, dear. We'll break and I'll awake and start to bake a sugar cake for you to take for all the boys to see. Tearen mundu eguna dela esan duzu eta hemen badago lotura. Gaurko egunez jaio zelako Mr. T. Ez ez barregirik egin? Hor. Barregin bartzen. Tearen mundu eguna, Mr. T. Ez. Bai, bastante ondo. Kontua ez dutela harrapatu, baina orain razionalizatuta ona iruditzen zait. T, Mr. T. Bi, barrakuz. Errepikatu behar dut txistea berriro, grazia galduko du, ez da jarraitzen badut. Bueno, zuk nahi duzun bezala. Nik uste nahikoa, Mr. T-kin baietzait, ondo. Ondo ulertu da. Baina gian jendak ezak izan den Mr. T. Tea of Trey. 1952 maiatzaren 21 jaio zen Lawrence Tureau ez izenez Mr. T aktore eta borrokalari estatu batuarra. Ezaguna M.A. Baracus sargentuaren papera egiteatik The A-Team edo el ekipoa Teresaian. Gogoratzen dut bai, handia zen, jatorra, baina sekulako zaplastekoak banatzen zituen, eta beldurra zion egan egiteari. Eskerrik asko, Pablo, horren bilen, beste lotura bat. Gorko egunez, Charles Lindbergh Parisko Le Bouquet aeroportuan lurreratu zelako San Luis espiritua hegazkinarekin, New Yorketik zetorren. Horrela, Ozeano Atlantikoa zeharkatzen zuen bakarkako lehen hegaldia osatu zuen. Hegaldiak, entzun ondo, 36 ordu eta 30 minutu irauntzi duen. Lontzi batean itxasoa txortzen, jaioak gara itotzen, ari garela sentitu arte, maidazu segundu batzu ere, istante bat zara ieskor bezai. Eta hegazkinitatik helikopteroetara 2001ko maiatzaren 21 EITBko helikoptero batek istripua izan zuen markinean, Euskal Herria lau haizetara saierako grabatzen ari zenean. Istripuaren ondorioz, Roberto Arenas pilotua, Ruben Cortijo kameraria eta Iñaki Pangua zuzendaria hil egin ziren. Santiago Jan argazkilaria ere bertan zen eta zauritua izan zen. Euskal Herria lau haizetara programa 1989 urteko udaberrian jaio zen. Iñaki Pangua zuzendariak, Ruben Cortijo kamerak eta Santiago Janiz eta Alberto Santana gidoilariek osatzen zuten hasierako lantaldea, arrisku handietara ohituak zeuden. Olatuak horrezen zituzten eta lurretik oso gertu egiten zuten egan, beti ere irudi ikusgarrienak lortu nahian.
Jarrai dezagun gurean entzun, 1983ko maiatzaren 21 abortatzeagatik errudun zirela zioten dokumentuak aurkeztu zituzten 300 emakumek baina gehiagok Hego Euskal Herrian. Mugimendu feministak abiatutako autoinkulpazio kanpaina zen Espainiako Kongresuan abortua despenalizatzeko eztabaida hasteko atarian deitua. Bilbo, Donostia eta Gasteizko auzitegietan presio egin eta gaiak gizarteratzea zuten helburu. Legea onartu zen arren, konstituzio auzitegiak atzera bota zuen. 1985 abortatzeko eskubidea partzialki onartu zen Espainiako estatuan. Baina 2010an legeztatu zen lehen 12 asteetan abortatzeko aukera. Ipar Euskal Herrian 1975an despenalizatu zen. Zugandik iesi mende bat eraikia arresiz arresi zulo bat eta beste bi Protesta egiteko modu batetik, bestera, 1978ko maiatzaren 21 gaurko egunez, Frantziako langile eta ikasleen ekintza batzordea eratu zuten, 78ko maiatzeko matxinadaren baitan, euren ekintzak koordinatzeko. Parisko Citroen autolantegiko langileen greba eta lantegiaren okupazioa babestea zen asmoa. Eta gaurko egunez, duela 80 urte, Jamaikako Falmouth hiriko portuko langileek greba hasi zuten. Polizia joan zen protestak zapaltzera eta langile bat hil zuten. Egun horietan langileen protestak herrialde osora zabaldu ziren. 500 men sacked for refusing to ever cross a picket line. Voices down the ages warning, never cross a picket line. You must never cross a picket line. Begira, portu batetik bestera, 1937ko maiatzaren 21, hau da, gaurko egunez, Habana ontzia Santurtziko portutik atera zerako. Gerratik iesi zigoazen 15 urtetik beherako 3.840 euskal aurrekin, erresuma batura bidean. Haiekin batera, irakasle, emakume voluntario, mediku eta apaizak joan ziren. Erresuma batuko gobernuak aurrak jasotzea onartu zuen, baina gatazkan ez esku hartzeko erabakiarekin jarraituz, aurren mantenurako ez dutela dirurik jarriko adierazi zuen. Ziur naiz gure entzulek ezagutuko dutela honezkero gertakaria, dakizuen moduan podcast bat ari baikara prestatzen gaiaren inguruan. Gernika, Euskaldunen herririk zaharrena eta bere kultur tradizioaren erdigunea erabat suntsitu zuten atzo arratsaldean aireko bombardaketek. Fronteko lerroetatik urrun zegoen herri babesgabe horren bombardaketak 3 ordu eta 4 ordu iraun zuen zehazki. Gernikako bombardaketak. Esmezek ez dik informazio gehiagirik ematen. Zer dakigu beste ez? Albiste txarrak. Xultzen egunerokoak turista edo ume batena dirudi. Baina Kinslek datozen hilabetetako asmo eta aurreikuspenak kontatu dizkigu. Larria da jauna. Oso larria da datorrena. Aurrak salbatu behar ditugu. Mila 1937ko aprilaren 30ean Wilfrid Robertsi zuzendua. Flash Walk, Hampstead, Londres. 7:04 gutxi. Hemengo egora ikusita Eusko Jaurlaritzak Londresi eskatzen dio baporezko barku bat bidali dezan. 4.000 haur eta hauek zainduko dituzten hainbat helduentzako lekua izango duen. Stop. Gustatuko litzaidake jakitea. Laizzer estrainatuko dugu eta desiatzen gauden bide batez eskerrik asko parte hartu duten aktore guztiei denetarik izango dugu kontakizun honetan. Umeak, helduak, politikariak, kazetariak, erizainak. Eta hori guztia gutun batzuetatik abiatuta. Ez didazu esango ez dela oso bigarren kafea. Bigarren tea, Inigo. Hori barkatu, bigarren tea bai. Baina bestelako kontuak ere izango ditugu tearen munduko egunean.
Musika, adibidez, menturan taldeko kideak etorriko dira elkarrizketa akustikoetara. Eta Unai Elizazu etorriko da Arraunin egitasmoaz eta Bilintx ontzi berriaz hitz egitera ere. Bueno, tira eta doinetatik aratago tarte ere izango dugu abestien gomendioak partekatzeko zuekin. Aizuen zuleok, maiatzak 21 ditu gaur eta asteartea da ongitorri guztioi bigarren kafera. Naiz, irratian zarete. Zuekin entzuleok, Pablo Zurutu zaira estortza egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 984 garrena du, goizak 10:04 utzita maiatzak 21. Gu hiru hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Egunon guztioi, esan da bezala, maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa maiatzaren 21 honetan, eta maite dut lehenik eta behin, Pablo, Zurutu zazuri eskatuko dizut. Nik horrek argi ditut, maite dut bat eta maite ez dut bat. Alde batetik, maite ditut asteazkenak. Hemen nagoenetik asteazkenak biegatu dira ez, momentu polituan nire astean. Eta aldi berean, ez ditut maite asteazkenak. Zergatik? Zergatik? Astearteak eta gero datozelako. Eta zer gertatzen da astearteetan? Nik konfiantza minimo bat lortu dut. Asteartetan, tekit gauza asko gertatzen dira. Nik konfiantza minimo bat lortu dut gure entzulegoarekin. Bai. Ja bete batzuko dira. Bai. Eta hasinetik kontatzen, hemen asteazkenero nik sufratzen ditudan arazoak. Sufritu. Badakizu hemen lantalde honek ez nagoetela bat ere zaintzen. Eta ni, Barkatu? asteartetan ni esertzen ezen olki honetan, Julen goikotxea esertzen da. Bai. Ados, bai, ala da. Eta tipo jatorra, nik prinsipioz etxera moduko, atzaiki jurenekin sartu bestela mendik. Badakit bera ni baino lehenago dagoela. Tipo jatorra, prinsipioz. Prinsipioz? Hori izan du, Ni neu ere. Dena da prinsipioz. Bueno, zu oraindik zaude froga fasean. Gertatzen dena da Julen jatorra, baina gorra dela. Ez zerrentzuten, eta nik kasko hauek jartzen ditut berak jarri eta gero beti. Julen ekutzi, eta aurrengoa ni naiz, beti. Eta volumena dago... Utsi zure kaskoak. Bai, egia da. Baina egia da, Julenek beti eskatzen du volumena igotzeko. Hori egia da. Nik gauzat esango dizuete. Gauza da, gorrak egotea. Eta beste gauza bada, hemen dagoen volumenarekin, ezin dela irrati kontrol bat egin. Asiketazkitz egiten zuen, agian, adinaren arabera ez. Claro, Inigo Julen defendatzen ari da
Horrexegatik. Claro, horregatik, adin kontu bat dago hemen, da, bueno, Bai. agian zuek beste beharren bat, nik ez dudan agian, entzumenarekiko, ez, eta... Nik hemen Imanolan bukaran dagoenean arnasa fuerte hartzen balin badu entzun egiten dut. Ez que dakazu arazo Zuk bat. ez duzu entzuten. Nik ez. Ah, claro. Nik ez dut entzun nahi, oso ondo ez da nere hautsa. Orduan, bueno. Baina hori da, ez duzulako... Txin, mandan oso kontxo bat. Ez badezu zure hau entzuten, ezin duzu egin periodismo. Beste arazoa, da, Julenek ez duela ezer entzuten, Bai. baina aldi berean, daukala buru txikia. Ez da egia. Baina nik Berak- handia berak- daukat, eta gertatzen zait, hau berak, Inigoren kaskoak jarriko ditut nik oraintxe bertan, Wow, show. eta mesedez sartu denak YouTubeko, Wow, show. Gazta melodia alakoa. Txikia geratzen zaizu. eta Inigo respetu osotzuk, ez dakazu buru txikia ere ez. Ez da ere. Erdena da relatiboa. Zurekin alderatuta buru normalitoa. Hori da, eske nik oso buru handia daukat. Iraguarako Sí. kaskoak erabiltzen ditezo? Bai, eta nire taia L da. Hori izan behar nuen, taia ele balin bada, horrek ematen digula pistaren bat. Claro, eta niri, bekizu gertatzen zera, orain ja konfiantza hau hartu dut, gure entzulego maitearekin, eta kontatu dezaket guztio, baino. Daramatemen 2 hilabete disimulatzen, kaskoak jarri eta segitu anazten naiz, pixkanaka handitzen, eta handitzen, eta... Segurako ezin egona daukazu zuk Bai, hemen. esan bai, zei goten ez, inigo, mesedez, volumena jetxi, mesedez, ez dut zer entuten. Ja. Orduan, bueno, hauek dira nire arazoak. Ez dakit Juleni eskatzen dio da hau, edo ez dakit zein entzaten mezua. Zaki oso ondo zer ari zaren eskatzen ere. Nik neukere ez dakit oso ondo, esan barra dago. Bere ezin egona azaleratzen ari. Hori da, ondo dago, eta hori igarrantzitsua da, Pablo? Zuk gure entzulez gain, Terapeutiko. gure lehen entzulea, zure lehen entzuleak Goiuri eta Biok gara. Hori egia da. Eta Beraz, edo zer gauza kontatu nahi bai dugu mendik arratago ere, kontatu. bilatzen duen bakarra da, ulertua sentitzea. Empatia pixka bat. Empatia. Ulertzen zaitugu, Pablo. Bai. Eta honekin, Pentsatzen dugu zenolako bizitza izan duzun, horrelako almendroi puixka. ekarriko dizuet argazkiren bat, txikia dintzaneko. Just keep driving. Passports and footwells, kisses. Hemen kontua da, denak daudela deseroso. Ze Julen etortzen den bakoitzean, Julenek ere kexa dauka beti. Ze Junek volumena baxuago nahi izaten du. Uste Eta orduan, June oso konformista dela, eta oianak ostiraletan uzten dion volumen baxuarekin ez duela ezer esaten. claro, baina gero astarte iristen da, eta beti irratsaioa hasi, gure sintonia, tititititena, egiten du sarrera, eta momentu, lehenengo abestia jartzen dugun unean, Julenek beti, eta estremiarretik jarraitzen duenak honezkero ikusiko zuen, beti egiten du. Bai. Pikin bat, Pikin bat joiak, pikin bat, eta hori errepikatzen da, aste artero. Eta gero aste azkenetan, kontrakoa. Ze bizitza gogorra, Bakoitzaren berezitasunak, horrek egiten gaitu eder. Honekin hasi da nire azkena. Horrek egiten gaitu, esan du. Noski bai, Ezi, alproja. Eta lotxagabea, eta baina ez, oso ondo. Oso polita, Goiuri esan duzuna. Pixkat coach, Bueno, Instagrameko coach geratu. autolaguntza, guztiz autolaguntza geratu zaizu. Bueno, Hemendik zu nire maite besarkada. duten tartea da. Nire Bai. besarka da Juleni. Eta beste bat. Julen bien artean lortuko dugu zerbait. Oh. Konpintxatu gaitezen dagoen orka. Eta zure maite dut azin dago, Juri, Pabloren almendra ikusi behar dugu. Nola ikusi, Pabloren almendra ikusi. Egunero ikusten dugu. Pabloren almendra ikusi behar dugu zer esan nahi duzu horrekin. Zertan ari zarete? Pablo, me también se pocholo. Kamarak ikusi dezake ere, berda. Bai, erakutsi kamarara, jendeak ikusteko. Ai, nola egiten dudan. A ber, da, uinetatik entzuten ari denentzat, hemen dago Eta pixkat ete. Dakiztu nabazke. sekulako burua duen ume bat, kamiseta realeko egipazioarekin. Eta Garfield. Bai, Baino- Zerako kamiseta baino da- pintaxa, hola, hemen bular inguruan kordoiak zozken horietakoa, ze bestela ez zitzaio burutik abitzen. Baina argazkia hartzen badezu, eta banatzen badezu, umea, zatitan. 3 zatitan, eren bat burua da. Baina hori perspektiba da. Eren bat Bai, burua da. uste dut perspektiba dela, bai egia da, baina... Baina super xalatua, Zerbaiten bila nabil, ez dut onartu nahi. Amatxo maitia, que horrela eguna astea maite dute, egia esan
Badakit, ez garela, ez dela zuzena, badakit, entzuleok. Body shaming egiten ari zarete. Bai, totalmente. Nik empatia eskatu dut. Buru shaming. Buru shaming. Buru shaming da pixka bat, hau. Ez honek esan nahi du, daukezula garun erraldoi bat, Hombre, nabaritzen ideiez da, betea dagoena, Uste nabaritzen dela, ez? erabat lanean ari dena, Bai, medikoak 800 miligramo ibuprofeno maten dizkio. eta horrek egiten gaitu eder. Goiuri Zeizarandia, gure asteazkenetako coaching emozionalaren gidari. Zein da zure maite duta? Ba, begira, atzo iragarri zuten, aurtengo Iruñeko San Ferminetako kartela zein izango zen. Eta da, Iruindarren etxea izena du, lehiaketa bidez egin dute, bozka pila bat lortu bitu, uste dut, azkeneko urteetan inoiz baino parte hartze gehien izan duen urtea izan dela, eta kartelean agertzen da, Sandra Nadal Vital artistak egin du, eta eskuz egin du, eta izugarri polita da, bertan ze agertzen da. Iruindarrentzat oso irudi ezaguna eta maitatua dena, hau da, festa baino lehen, nola, balkoietan, iruindarrek arropa zuria eta zapi gorriak zintzilikatzen dituzten balkoietatik. Eta hori marraztu du Sandra Nadalek, eta izugarri polita iruditu zait, hemen ikusten dugu eraikin bat da, 3 solairukoa, eta balkoietatik eta lehioetatik, hortxe, badagoela arropa zintzilik lehortzeko, eta hortxe daudela, zapi gorriak, eta iruditu zait oso ederra, oso benetakoa, eta zuzendu da dagoena hiriko herritarrei. Hau da, ze turista batek, festak hasi baino 5 egun lehenago, ez ditu arropak zintzilikatzen balkoitik, arropa zuri eta gorriak. Turista etortzen da, festa lehertzen den egunean bertan, eta maletatik ateratzen du arropa, edo ez du arropa zuri eta gorria jazten, edo jazen bali badu esan bezala, maletatik atera eta kalera irteten da. Hau da, benetan, hiriko biztanleek egiten dute, egun batzuk lehenago, aurrek urtetko aberpraka zuriak sartzen zaizkidan, eixu xamarri izango ditut agian ez, garbitu eta dena prestatu urrengo egunetan festara ateratzeko, eta iruditu zaitu keinu polita zela hori, irudikatzeko azken finean, San Ferminetan kartelean zezen bat jarliteke, baina eske ez dago zezenik. Ze hau behin eta berriz aipatzen dute biztanlek eta baita udaletik ere San Ferminak zezenak baina askoz gehiago direla, eta zuk disfrutatu dezakezula San Ferminetaz zezenketak ikusi gabe. Orduan, ederra iruditu zait, izugarrizko kalitate teknikoa duela iruditzen zait, ze olio pinturaz eginda dago, eta orduan, desberdina ez, azkeneko 2 urte terdian ikusi ditugu asko adimen artifizialarekin egindakoak, eta oso politia iruditu zait, zorionak irabazleari, zorionak aurkeztu diren beste guztiei ere, ustet, 500 bat kartel edo horrela aurkeztu direla, eta sekulako bozka festa izan dutela udalean, eta oso politia iruditu zait kartel, eta horixe aipatu nahi nuen, gainera, pixka bat, grazia egin dit, grazia ez, unkitu nau, hemen bakizuen Tolosarra naizela, eta Tolosan inauteriak iragartzeko kartelak, lehioak eta balkoiak zituen protagonista, eta orain ikustea San Ferminetan berriro lehioak eta balkoiak direla protagonistak, iriten zait oso lotura polita izu bi herrien artean, eta uste dutzuk aipatuzun bezala ez, pixkate ereduari oso lotutako zerbait dela, irudikatzen duela oso festa eredu, ez dakit, jatorra sanoa denitza, naiz eta gero, kartelak ez ziren alguztidunak, baina, simbologian eta gauza txikietan ere askotan botere handia dago, eta nik uste dut, horrelako kartel batek nolabait, zista jatorrago bat irudikatzen duela, eta egian, norbaiti irudiko ze tontakeri bat hau ez, kartela tontakeri bat, baina, gero kartela kaleetan ikusten dugu, behin eta berriz erabiltzen da material grafiko hau telebistan, erabiltzen da egitaraua banatzen denean etxe, erabiltzen da gauza askotarako, eta azkenean bihurtzen da urte hortako festaren ikur, eta benetan politeri dutu zait,
Orokorrean ere asko gustatzen zait eta hau lagun batekin hitz egiten nuen asteburu honetan, nola eguzkia ateratzen denean maindire zuriak ateratzen diren balkoietara eta horrek xarma ematen dion herriari, beraz. Zorionak esan bezala artistari, Sandra Nadal Vitali, eta zorionak baita iruindar guztiei oso ondo aukeratu dutelako kartela. Posten nahi zuen gatik. Ze, Pablo? Galdetu behar nizun, beti gaixoa enamaten ez dizunio kaldetzen. Egia da. Nik galdetu nizun. Zen da zure maite dut haino? Jo, posten galdera hori egiteak, ze badut bate buruan, eta da gaur egurrek amabietan zuek agurtu eta ziztu bizien alde egingo dudala hemendik, nora eta Donibane garazira. Piskat aratago, aspaldi nuen gogoa errobi ibaia, Baionaraino heltzen den eta Irati inguruan, Larrau inguru hortan pixka lehenago, gorago, baina oso estu jaiotzen den ibai horren tartea handi bat piraguan egiteko. Eta gaur gaueko 9:00 ordu muga hori pixkat baliatuta 7 ordu inguruko jaitsira bat egitea da asmoa. Han esteren zubin errekara sartu, esteren zubiko kainoi guztia zeharkatu, Dorimane garazira heldu, handik pixkana jaisten jarraitu, horre osez zeharkatu, bidarra, itxasura iritsi, hor pas de rolan, eta oso leku edarrak dira, oso bide luzea ere bai, eta nik uste itxaso pasa eta kanbo inguru horretan amaituko dugula. Baionaraino heldu gabe, baina egia esan lehenengo test bada, nire asmoa da udara honetan urpixka dagoen egunen batean alden goitik genasi, eta adurri baiari ure ematen dion punturaino Baionaraino errobi guztia egin zut badela Euskal Herriko arteria handi horietako bat, erreka aski ederra, eta esango nuke erreka guztia horreinik egin ez dudanez zalantzak ditu dala, baina nik uste Baxena Parroa eta Lapurdi enola baite lotzen dituela, Maule ikutu gabe. Esango nuke Zuberoan ez dela murgiltzen ibaia, baina Baxena Parrotik Lapurdinaino baietz, eta bada oso erreka ederra, eta gozatzeko asmoarekin, bi lagunekin noa, horrelako ibai bat urbizitan bakarrik egite ez talako ideia on bat inoiz, eta sare sozialetatik kontatuko dizuet, eazen muzduan, ze kakapisket emango dugu erronkarekin. 7 ordu? Ondo bidean, geixiago eri izan litezke. Nien ez pertsona bat nekatzen dana tutuki esplaxen. Nine ez pertsona bat nekatzen dena tutuki esplaxen da, aspaldi entzun dudan gauzarik onenetakoa. Claro, eske buru horri eutxe egin bartzaio. Egia esatea nahi baduzu, egi guztia esateko, errekak urpixka dakar gaur, pixkat bultzatzen zaitu, baina alare 7 ordutan arraun egiten zaude. Ez da gauza bera itxasuan 7 ordu egitea, nola baite zure trakzio guztia zer horrek sortu behar duzun, ibai lasai batean, ure mari horretan pixkat lasai xamarra aritzea, nik Danubi ibai egin nuenean, batzuden egunak, emariak 0 laguntzen zuen, baina batzuden egun batzuk, 11 kilometro ordura joan zintezken pixkat eman da, errekak asko dakarrelako, gaur ez da hori izango, dara magun kaiak mota, nahiko kaiak motela delako, urbizitarako zabala, motza, platano formarekin pixatola goruntz, baina bai kalkulatzen dut 5 kilometro orduko inguru hortan ibiliko garela, 7 ordutan 35 kilometro. Buelta horretan, ikusten badugu ezkarrera egizten, lentxeago atera, korrika saiotxoa egin ibilgailu bateraino, gero trasteak hartu eta bestera, baina hori da asmoa, eta egia esan, gogotxu eizue, bagoitza bere ilusioekin. Bai, noski baietz. Oso polita da plana, Oso. Eta oso inguru ederra da, eta esan beharra daukat,
orokorrean hegoaldean oso gutxi ezagutzen dugun inguru bat, orokorrean, badago jende hegoaldetik iparraldera gehiago joaten, baina esteren zubiko kainoian sartzen zara, eta sentsazioa da, ez dakit, beste mundu batean egotea bezala, oso ederra, eta hortik berako tarte guztia ere, egia esan, osi bai polita da errobi, esango nuke gure ibai polietenetakoa piraguan aritzeko, eta horrexegatik, zer duzu Goiuri? Belarritakoak egin du, pum, bapatean, zuizketan ari zinen, eta erori egin zait, belarritakoa. Ni ez da utzi, ez da? Ez da utzi, baina. Atzo eraztun bat utzi zenuen? Bai, nigo. Zer? Zertarako esan duzu hori, berriro nahi triste jartzeko? Ez, besterik gabe. Goiuri, dena ondo, elasei. Eraztun mota zen? Hemen daukat, begira erakutsiko dizu. Urrezkoa. Begira. Metafora? Begira. Freudianoa edo... Ze metafora. Ez, hombre, jode. Triste zeuden de repente, da, bate daki. Ai, ama, eraztuna puska... Joe... Ez, lasei Goiuri. Urduritzen ari naiz, Nik izan barizan nion Goiuri hori, bitxiden dara joan eta antxe puntutxo bat emango diote, eta segituan konponduko dizute. Eta hola, harrituta begiratu zidan, esan zian, pegamentuarekin ezin dute egin. Hombre, emakomea, aldala. Bai, egia esan behar dizut. Aldala. Kontua da, ez nuela egin nahi gauza, zerrenda luze bat daukat, pertsona heldu batek egin beharrekoen zerrenda, eta badago bat joan behar dudala korreosera, beste bat joan behar dudala urra agentziara gauza bat egitera, beste bat joan behar dudala mugi txartelaren kontu baten gana, eta orduan zerrendara ez nion gehitu nahi bitxi dendara joatea. Baskatu bertako bati. Aiziz, korreosen abian. Zer, konpontzeko eraztuna? Beste eraztun bat dago. Iritsi berria. Guri iritsi egun behin eraztun bat, ezkenek ila osan duzergatik. Edo mugiko ofizinan, agian objektu galduen zerrendan. Aizue, gauza esango izuet, aurrera egin behar dugu. Paulo Zurutuzan menturantarrak segituan datoz, zoaz haien bila, guk unai Elizasurekin egingo ditugu. Rengo minutuak, hementxe bigarren kafean arraun giroan, pirauatik, beste mota bateko ontzietara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ibaiak asko du erakusteko eta handik asko dugu ikasteko. Zehazki Urumea ibaian barrena, kultura, antropologia, nekazaritza, historia eta kirola ere uztartzen dira. Arraunin proiektuaren baitan bigarren kafean gehiagotan ere aritu gara. Esan da ezela Urumean barrena gozatzeko aukera dagoelako, izan kanoa kanadiarretan, izan pedaloetan, eta azken aldian eta horren inguruan ere ariko gara zehazki, baita trainoan ere. Bilintxe ontziaz ariko gara horrengo minutuetan. Arraunin egitasmo ezagutu izan dugu Unai Elizasuren eskutik, eta gaur ere bigarren edo hirugarren kafea hartzera gonbidatu dugu gurera. Egunon Unai eta ongi etorri. Egunon eta mila esker. Aizu, aipatu dut asko dagoela, eta kantu hau ere, asko dagoela ikasteko ibaitik, kantu hau ere binbatian Loiolan ez du hola hausaz aukeratu, badagoelako, nolabait bilintx ontzi hori eta kantu hau lotzen dituen zerbait, eta zuen trainoa horrek, historia asko dauzka izenetik bertatik hasita. Bai, azkenen kasualidade asko juntatu dira, eta ontzi hau ekarri nuenean, izena jarri behar zitzaion, ontzi izena jartzen omen zaielako, ez? Eta pentsatu nun, bilintx zela egokiena, Arrauninen koherentziarekin lotuta dijoan izen badalako, gure kokalekua Loiolan izan da, zer egokiagoa bilintx bera baino, eta egia esan oso pozik gaude jarri dioan izenakin. Eta nolabait aldarrikatu ere, naiz eta azpeitiar batzuk egin zuten, edo azpeitiar batek egintzen ezagun behin batian Loiolan kantua, hitz hauek iraganetik bazetoz zela eta beste Loiola batetaz ari zirela, hain zuzen ere Urumea ondoan dagoen Donosti inguruko Loiola horretaz? Bai, historia izugarria du Loiola berak, eta kantua balin badu bere garaian bazalako zerbait. Azkenen bilintxek egin barri mazintun berso hauek, garai hartan berso jarriak egiten zirenean,
zan, leku horrek bazuela zer kontatua, o bazalako zer kontatua horren inguruan, eta orduan, bueno, Loiola inguru hori bazan erromeri leku bat, festa leku bat, eta berso hauek hori adierazten digute. Bilintx eta txirrita lotu ere egiten dira urumean barrena. Zamat kontu ikasi dituzu azken urtetan zer horrek ere errekan gora eta bera, errekak garbitu, desastretxoa konpondu eta ontziekin trebatzen jarraitzen zenuten bitarte horretan. Zein izango zian, ni gaztetan arraunean hasi nintzanean nintzala ibai bazterrari begira egoten, hor gure kontua zen bakarrik errendimendua. Eman eta eman. Eman eta eman. Eta orain beste modu batera ematen diogunez ibaiari, orduan hasten zara, hor portua dago, eta hor beste pareta bat, eta hemengo animali hauek ez ditutuen dela hilabete ikusi, eta orduan konturatzen zera begiratuaz gauza asko daudela, eta gero jazten zaren arakatzen, eta gero bertara hurbiltzen den jende askok ere kontatzen dizkigu historiak, gure aitonak zioen, azkenen izugarrizko altxorra biltzen da bertan. Aizu, Bilintx ontziaz ari gara, baina azaldu ere egin barko diogu entzulei, zer den ontzi hori, trainoa aipatu dut nik, teknikoki kanoa bat, traineruaren usain hori izan dezakeena, konta eguzu zer den trainoa hori. Bada, 12 lagunek ontzi batean juteko moduko ontzi bat. Azken izen hori jarri diot, kanoa esatearekin, igualetzalako aski, eta kanoa eta trainerua lotzen duelako, trainoa azkenen bada ontzi handi bat, 8 metro inguruko luzera duen ontzi bat, eta arraunean egiten da kanoa baten bezala eta ez traineru baten bezala. Beraz, horri bakarreko palarekin, goitik behera, eta pixka bate, postura aldetik eta teknikoki ere, ez dakit, erresagoa edo behintzat, begiz jota erresagoa dirudien modu batean, ez da? Egia da, traineruak badula berez, o arrauna badula berez Euskal Herrian alako konnotazio zail, gogor, eta emate hondiren arraunlarik bale bila juten diela, eta egia da arrauna oso kirol erresa dela, nik beti ala larrikatzen dut, azkar jutia dela zaila, baina arraun egitea oso jarduera erresa dela, baina egia da jendearen bistarako beti egiten dela da zailagoa izatearen sentsazio hori ematen dula, ez? Kasu honetan kanoa ez, eta kasu honetan Bilintx uretaratu dugun bakoitzean, jende gehiena esatuko zein bar detor juteko. Asko zer modu naturalagoan egiten dalako, eta postura berare, arraunak ere badu ezaugarri bat, aurrera juteko pizkarragan bar dela, eta hemen kanoatan aurrera zoaz, eta aurrera begiratzen dezu, eta hori ere ustet, asko ze naturalagoa egiten dela keinua bera, ez? Aixialdiaz ari garela eta naturaz eta ibaiaz gozatzerakoan, norazoa zen ikuste hori akaso badela erosoagoa, eta eraberean ipurdian olabait, eserita doala eta ez ez dakit hor sakro inguru horretan tostan albezela kokatuta, ez? Hemen oso eroso guten da, eta oso errez guten da, eta oso ondo ikusten da ingurua, eta orduan lehen minutuan bakarrik kezkatzen zara pixka bat aipalanun sartu bardeten da, nola egin bardeten da, ez ezagala aurrekoa edo atzekoa molestau, baina hortik aurrera ja hartzen dezunean ja pixkate, nola da mugimendua, jazten zara gozatzen inguruan duzun guziaz. Bilintx izena jarri diozu, jakin gabe momentu hartan uste dut, Guelban egindako ontzi hau, Andaluzian egindako ontzi honek, Bilintxekin ere, bazuela lotura propio bat jatorriari dagokion, ez? Bai, horrekoan egaina bersoariarekin bilduta, elkartu nintzen baten, eta hori, Bilintx irakutzen nion, ontzi irakutsi nion, da esan nion, Huelbatik etorri zala, eta bitu, nor jakingo zun ere, Bilintxen nahitxona Huelbakoa zela, Huelbakoa zela jaiotzez, eta ematen du horiz, bazkenen historiak egiten dira, elkarlotu egiten direla, eta zazu, bitu, ustez Bilintx egokia zela izena, orain are egokiagoa. Aipatu duzu nolabaite, arraunari, banku finkoari, eta normalean ezagutzen dugun lehiaketa, kantauriari, isurialdeko arraun horri, nolabaiteko zailtasuna edo gozten zaiola, trainoan berriz, Bilintxen, jendeak errex egin dezakela, isialdirako aproposagoa dela, eta kasu hor badago ere aldatzeko nolabaiteko pentsakera bat, ez? Orokorrean arrauna aisialdi ez oso profesional, ez oso trebatu eta adin batetik gorakoan gutxi egiten delako, eta hori bada akaso gure gaitz bat, ze Europako hainbat tokitan arraunak kultura duen tokietan, ibai handietan, jende ondo heldua, ondo motel eta ondo goizpasan ikusten duzu arraunean, eta hemen hori koste egiten da oraindik, ez da? Bai, hor nik ere esperientzitik baitutzen bait kontu, hor lehen banituen arraun ontzi batzuk, nun arraunekin egiten genituen traineru moduko batean arraunean, eta gogoan dut, etortzen zirenean estatuko bezeroak jarduera egitera,
denik galdetzen didan, galdetzen nien, sekula egin dezu arraunean. Eta asko esaten zidaten el Madriko Retiro Parkean eginda zaudela arraunian. Euskaldunoi lotxa emango liguke hori arrauna dela konsideratzeak. Bai, da, norbaitek esango balu bezala, bai ez, kirol den dauntan erosiet plastikozko barkito bat eta arraunean ibili naiz. Bai, hori da arrauna. Niko goran dut bere garaian Londresen estropada batea jun ginela, han 150 bat ontzi zeuden, eta ikusten zen itun, haientzako arraun egitea zela, guk igandean ernio igotzea bezala. Zan denbora pasa bat, lagunekin egoteko modu bat, gero soziadera, beraien tragoak hartu, eta hemen tamalez, oraindik ere, eta nik uste hori aldatzea oso zaila izango da, baina oraindik ere, jendeak lotzen dula, arrauna kirol gogor, sakrifikatu, bla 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 guzti horrekin, eta egiz, ez da hori. Aipatu duzu retiro, retiro nontzi bat duin xamar eramateko ere, repalio pixkat egin behar da, arrauna eltzen jakin behar da, gero beste kontu badan jendean nola da bilen, baina hori ere bada arraun egitea, bai? Nik uste ez dagoela arrauna ondo do gaizki egitearen konturik, osea, azkenen arrauna keinu bat egitea da, gaina oso keinu naturala, eta mundu guztian egiltzen da, edozein mundu txokotan nuni bai. Eta uretan desplazatzen laguntzen zaitu. Uretan desplazatzea da, hoixe bakarri da. Azkarreikia da beste kontu da. Baina desplazatu, hori oso horrexea da. Eizu, nola dago arraunin galdetu behar nizun, nola dago Unai Elizazu, azken urte, hilabete luze hauetan esango dugu, pantalanaren suntsitze hori, proiektuarekin amore eman, berriz ere indarrak hartu eta aurrera egiteko apostua egin zenuten eta ari zarete, baina ez dakit, erabat indar berrituta edo oraindik nabari da, arrasto hori. Arrastoa nabari da, baina indargune bezala hartu dugu, hartu dut arrasto hori, azkenen, momentu zai haietan erabaki izan aurrera egitea, gero ere, bilintxontziat kartzeko ausardi hartu eta ikusi, ja momentu hontan, ibaian ia modu guzitara jendeari asetzeko moduko ontziak eskaini dinitzazke, orain badudan borroka da, bazkenen jendeari jakinaraztea urumean egiten den kirol aixialdi turismo delako hori ez dagoela Donostiko aixialdi turismo horrekin batere lotua. Nik beti diot, nire irteren 160 euskeraz egiten dut, eta 138 gazteleraz, eta 102 inglesa baldin bada egiten detena, hoixi izango da. Orduan, hemendik eta hemengoentzako edo urumeatik eta urumearentzako hortik dijoa enfokatua eta nik beti diot, hemen Tolosan gaude, Tolosako denak urten behin, bizitzan behin etorriko balin bazaizkit, nerera arraun egitera? Goiz pasa egitea, ni bizi naiz, ez da gehiago behar. Aizu, hemen bilintxontzi ikusten ari nintzen, ontziak gero badu, ez dakit alako forma edo irudi lirain xamarra, ez? Ontzi, sendoa, harina, azkarra, guztia duela dirudi, eta gainera erosoa da. Oso elegantia da. Ikustezu lehorrean, eta jendea jose politia dan, eta gainera oso harina da, osen bezala 1 kilotarra ez da iristen. Eta gero oso ondo nabigatzen du, egia da, ni ekarri nuenean, bakarrik argazkitan da bideotan ikusten nu, minio ez nekin nola nabigatzen zuen, ez nekin ze kezka sortuko ze oreka izango zuen, gaina Huelvako konstruktoreak konfiantza eta sinesmen handia zuten nigan, ni eurei, eurak neri iritzi eske, galdetuz jose muzikoa hau, ze alatuko zenduk, eta nik uste gorrengo barkoa hobea ingautela, hau bera baino, baino elegantia da, eta oso errexea da juteko eta gozada da. Izu, urumeak aipatu dugu eta ibaiek Euskal Herrian ematen dutela asko gure historia ezagutzeko, gure kultura ezagutzeko. Esango nuke, akaso okerregoteko arrisku hartuta ere, bikingoek eragin berezirik ez zutela izan urumean, bai beste espazio batzutan, baina ontzi honek, bere forman, bikingoen ontzia haien iruditeria dakarkigu burura, ez? Askok bikingoarek egin, beste askok ere Pocahontasen kanoarekin lotzen dute. Bai, nik uste dazkan referentzi guztiak dira irriparre sortzeko modukuak. Eta nik uste traineruak ez duen bezala, trainerua ikusita denak ez dute irriparre ingo, baina ikusita jende guztiari alako irriparre sortzen zaio, eta hori ja izugarezko abia puntu politia da edo zeri aurre egiteko. Eta kasu honetan lintxek ematen du. Loiolatik abiatuta, aukera asko ematen ditu urumeak itxasoratzea batetik, ez dakite bilintxekin itxasoratu zareten dagoeneko. Oraindik ez. Probatzeko dago. Nikan gauz asko azkat probatzeko bilintxekin. Bai. Oso iritsi berritan ari garelako, zenbat demora daramazu bilintxekin? Uretaratu dut 5 aldiz. Hori da,
alakoak gara hemen, ikusi eta segituan amua bota dio Unairi, nahi genuelako ezagutu ontzi hau. Beraz, itxasuruntz oraindik ez, Loiolatik errekaren aurka, errekan gora esango dugu, noraino bide egiteko aukera ematen du ontzi honek, edo beste ontziek arraunekin ze bidetan edo ibiltzen zarete? Bueno, Loiola da bia puntua eta egia da estetikoki eta ez ezagunena ibaian gora abitzia dela, orduan, astigarragara iritsilik egu arazorik gabe, marea goian den bitartean behintzat. Eta gero ibaian bera, bada jendea ondikan, ikusi nahi ditula Donostiko zubiak betik, eta niz oso polikia dela, minio pareta bestik ez daula, lebaten da bestian. Jende askok ez, ibai bazterretik pasiatzen dula, esatego ibai ze polikia dan, da niz jetxi bera ikusko zuze pareta zoragarria ikusten den, ez? Orduan, egia da gora zoazenan ikustituzula bertako baso portuk eta animalik, eta hori dela... Bueno, etortzen dien bezeroi beti esateatako dugu argazki bat, eta esango dugu hartu dezula egazkin bat, juntzeala Kostarrikako ez dagiz erreka galdura, eta jendeak sinistuko luke, txarrena, hori kanoak arraunin izan adakala, eta hori igual disimulatzen segi izango ditzakela, baina bestela, daude paraje batzuk izugarriak. Ikaragarriak eta erabat ez ezaguna zaizkigunak, soilik ibaitik ikus daitezkelako, eta hori da neurri handi baten eskintzen duzuenez, ibaitik ikusmira edo ikuspuntu oso berezi bat, eta era berean, ibai horretan dagoen gauz asko ikasteko aukerare, zor murgiltzen zara. Ibaitik azkenen ezagutzen duzulako inguru guztia, ulertzea iristen zelako inguru guztia, ulertzen duzu zergatik hortzegoen portu bat, ulertzen duzu zergatik zanen garrantzitsua Sagardoaren historia, ulertzen duzu gauza pilo bat, baina bertara iritsi artetzea kontuatzen. Eta hori da pixkat, kontura araztea da, arraunin edakan funtziotako bat. Aipatu duzu lehen, zuen bezeroen gehiengoa Euskal Herritarra dela, zati bat Espainiar estatutik etorritakoa izan daitekela, baina asko bertakoak, 160 euskera zaritze horrek ez du zalantza izpirik uzten. Badago, zuk esan da bezala, pixka bat Donostiako hiriaren turismo proposamenetik eta ziurrenik, hau... ikuspegi, arrentagarritasun ikuspegi batetik izan daiteke ez honegia, baina ustut autu pertsonaletik asko duela ere. Norbere kontzientziakin lasai egotiare erra da. Eta nik adierazten dudan guzti hori adierazteko paren ukibarreten, horrekin ukibarret feedback moduko bat, eta saldu behar ditudan gauza guzti, eske bilintxa salduko dio taleman bati. Zein da bilintx? Behin batian Loiolan hasiko natzaio kantatzen. Enatzaio hasiko kantatzen hori, ni kantatzen diet ere mando baten gainean domingo kanpaina, eta hori gulertzeko ez balin bazea Loiolara iristen, ezin dezu jakin. Eta Euskal Herritar gehiengoak entzuna izango du mando baten gainean domingo kanpainaren berso hori. Orduan, bertara iristen ulertuko duzu, eta orduan, esan dagoen, ni Euskaldun guzti behin biziko balin badia, behin etorriko balin badia, ni izugarri ondo biziko nintzake. Euskaldun hori hemendik mezua, arrauninen webunean sartu eta hor ikusiko ditu zein bat proposamen, eta Donostiako hiria eta Donostiako hiriaren inguruak, eskualdea, Donostialdea, aipatu dugun Urumea ibaiaren baiara horretan murgiltzeko aukera paregabeak eskaintzen ditu, lehen ere esan dut, oso interesgarria bilintx izeneko trainoa hau, bertan, 8 lagun eta patroia, edo zenbat lagun sartzen zen? Amabire sartzen dira. Beraz, taldetxoan ere egin dezakezue bide hori, baina kanoa txikiagoak, pedaloak, hoietan ere murgiltzeko aukera badu bezeroak. Hiru ontzi hori dira nik uste edonork erabiltzeko modukuak, eta ibaiak dituen ezaugarrietara egokituak dienak izugarri. Aizu, aurrekoan elkarrezketa honen inguruan ari ginela ere esan zen idan, zirela, nolabait, mugarritxo batzuk urrengo astei begira, udaberria, ertzigunean izango du, ez da, udara badator, eta mugarri horietakoren bat primizian ere kontatzeko moduan izango ginela, beraz, eskatuko dizute, primizia, ere pixkat ezagutzen dugu elkar, eta badakigu geldi egoteko kapazak ez garela, eta... bilintx ontzia bera ere iruditzen zait badala oholtza akuatiko bat. Eta ibaia badala alako estenario izugarri bat. Orduan, fetxako handikan lotzeko dazkagu, baina berso saioak izango dira. Urumean barna, fetxak lotzeko ditu. Fetxa bat lotuta dakagu ja, baina zehazteago, egun baten ere opare bat egunetan behintzat ikerlauro bat horreko da bilintxen
bere gitarrarekin, eta bidean zehar, ni isilik jungo naiz, eta bera kantua jungo da. Lehenkoen dela 3 urte ingen itun esperientzi batzukola, eta izugarria izan zen, baldintza bakarra jarri nion, eta horrenekoan etzian kasuekin, mino Titaniken kantua jozun, eta esan, ostra, Titaniken kantua jotzi hemen, kanoan gaudela ez da ibazen batein ozan egokia, baina bueno, bango kontestuan eta hango magia hortan, Iker bezalako salsero eder bat, egotia bere gitarrakin eta bere hotxekin, bada da gozada bat. Pentsatu nahi dut, han bilintxe trainoan Iker kokatzen baduzu, ikusle gotxo txikia, beste kanuetan eta beste ontzietan bilduko dela, ezta? 50 lagun bat etorri lehizke parazori gabe. Eta damakigun baflearekin Ibai Bazterretik oinez jundaren ikuste jendea gozatuko lukela, naiz eta igual inbirila gehiago pasako luken, nahiko lukelako behian egon, baina bai, Ibaia bera eta gu ditugun ontzia badira nahiko holtza eta nahiko estenario, eta gaina, ni nahi dudalako egiten dut. Orduan, bueno, ez da igual izango oso San Sebastian Experience tour olako zeatan, baina bai da oso bilintz eta oso, bueno, bin batian Loiolan erromeria zan. Bagoazen egitea erromeria kontestu ezberdinetan. Zederra, informazio gehiago nahi duenak sare sozialetan arraunin topatzea besterik ez du, arraun eta bukaeran ING edo ingelesezko ING hori, arraunin, nahiko errexe topatuko duzu. Ere, arraunegin, azkar esan da arraunin da. Arraunin. Bukaeran G bat jarri jozu, arraunin eta G bat jarri bukaeran. Gustoaren G hori, ze gustorariko zarete Unai Elizasurekin, eta bere abenturekin, eta bestela, modu berean, arraunin.com webunean, informazio guztiare izango duzue, nahi bezala, berarekin harremanetan jarri, plan pertsonalizatuak osatu, talde txikiekin egin, edota, aipatzen ari garen, bertso saio, musika kontzertutxo hauek, Urumean barrena gozatzeko, nire ikarrarezko plana iruditzen zait, beraz, arretaz jarraituko dugu, eta telefonoz badere tartetxo hartuko dugu, esateko aizu, nahi, asteburu honetan dator, nuna iman barra izena, eta jendeak jakin dezala. Ez da, igual bigarren kafeare hartu lehik egun bilintzen. Gauzat esango izut. Bai, eta jazta. Bai, ez da, ez, harintzen pentsatzen, zea kampingaz txiki bat dura mantzak egula, eta italiana makina, hola argindarri gabe egiteko, edo. Sagardo edango dugu. Baina Urumean egon da sagardo. Baina orduan kaferik ez du egingo sagardo edango dugu. Kafe hartuko gero. Aizue, Iker Laurobaren galtzaio kantuanekin egingo ditugu urrengo minutuak, eta agurtuko dugu Unai Elizasu. Sanda bezala, arraunin proiektua bizi berrituta, indar berrituta, eta proiektu ezin interesgarriagoekin dator, eta garaia ere, badator, maiatza amaieran gauden honetan, erreka seguraldi goxo xamarrarekin, edo ezain goxoarekin, laino ere gustora ibiltzen da Urumean gora eta bera. Unai Elizasu, mila esker, eta esandakoa hartuko du, sagardo basotxo hori, eta izango gara harremanetan, batez ere ipatu izkiguzun plan berezi horiek iristen dire momentuan. Eskerrik asko zoi beti ezela. Zure gutegian, desengainunaren mendean, idazten dute historia, baina galtzaileok abesten dugu. Zapore gozoa du zure Espainiaka inmunea naizen nenean, nire memoria selektiboa beti aukeratzen zaituzu, krudel eta samu. Irabazleek idazten dute historia, baina galtzaileok abesten dugu. Irabazleek
galtzen du. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela gure belarriak goxatu eta doinu berri batzuk ezagutzeko. Aste honetako lehen gomendioa Hozierren Too Sweet abestipuska izango da. Hozier mundu mailan ezaguna den artista irlandarra da. Esango nuke 2014 urte inguruan egintzela nahiko mundu mailan ezagun Take Me to the Church singleari esker. Baina gaurkoan bere azken diskoko hit handiena ez bada, hortxe ibiliko da, ekarri nahi izan dizuet. Zergatik? Oso kantu animosoa delako, gomendioetan lehena dantzagarria izatea nahi nuelako, eta lehen aldiz abesti hau entzununetik buruan hiltzatuta dudalako. Izugarrizko arreglo ederrak dituen kantua da, estribillo itxaskorra, Too Sweet deitzen da, ez dakite berarentzat Too Sweet zer ote den letrak pixka bat gehiago analizatu beharko nituzke, baina goizean jeki eta edozer egiteko indarra ematen duen abesti horietako bat iruditzen zait. Beraz, aste honetako lehen gomendioa hauxe da, Hozierren Too Sweet. Shit, I'm an early bird. It's 10 o'clock before I say a word. Baby, I can never
Hortxe entzun dugu Hozierren Too Sweet singela. Ederra benetan eta dantzatzeko modukoa. Animoak igoko zitzaizkizuela, espero dut. Jarraian, bigarren gomendio gisa, Gitarrika de la Fuenteren Babieka abestia ekarri nahi izan dizuet. Álvaro Lafuente Calvo da, Gitarrika de la Fuente izenaren atzean eskutatzen den kantautore, kompositore eta musikari espainiarra. Izugarri gustatzen zaite gizon hau, gainera esango nuke nahiko garapen kuriosoa izaten ari dela. Oso kantautore txatik gertu dagoen musika batekin hasi zen bera, gitarra hutsa edo oinarri zuela, bertsioak egiten eta lehen disko hartan, eta aurten Spanish Leather izeneko diskoa kaleratu berri du. Benetan, gitarratik abiatuta bai, baina evoluzio aipagarria erakusten duena. Niri izugarri gustatzen zait bere espresibidadea, bere kantatzeko era, eta gainera gaur egun musikari edo sortzaile bati eskatu diezaiok egun arriskatzeko grina ere nabari diot. Beraz, azken aldian asko entzun dudan pertsona da Gitarrika de la Fuente, eta gaurkoan bere diskoko kantu bat ekarri nahi izan dizuet, baina hala ere disko guztia entzuteko gomendioa ere luzatu nahi nizuen. Beraz, hauxe da, aste honetako bigarren gomendioa, Gitarrika de la Fuenteren Babieka. La madrugada te vi, estoy comiéndome el techo. Esto que yo siento por ti es una pistola en el pecho. No se detiene, se ríe con brillante mente. Deja ya de pensar lo que viene, y ahora que no estés de frente, no parece real, pero hemos cambiado tanto. Huele la ropa Madrid, aquí afuera me emociono todo el rato. Cuando lo ves, si no me tengo salvar, fíjate cómo te tengo cagado. La muerde contenta en la discoteca, salen prendas las noticias, me van a matar tus caricias. Hoy tengo el poder, la delicia, pierdo el control de la pista. Me sube la flor de tu perfume, la vida te consume, baile mi mente, tú eres mi condena. Nadie va a permanecer a la espera, deja ya de perseguir esa estela tan fugaz que se incendia con la escuela en el costado. Se termina el carnaval, te bebes sentado y salimos sin pagar. Me sube la flor de tu perfume, la vida te consume, baile y mente, tú eres mi condena. Sube la flor de tu perfume, la vida te consume, baile y mente, tú eres mi condena. Hortxe entzun dugu Gitarrika de la Fuenteren Babieka abesti puska. Aste honetako hirugarren gomendioa Gregory Alan Isakov, Sudafrikako kantaria izango da. Izugarri maite dut Gregory Alan Isakov, eta esango ditzuet diskografia oso luzea duela. Ez dakit 8 bat disko kaleratuko zituen, azkena Appaloosa Buns izenekoa, 2023an, baina gaur bizikletan nabienean izugarri entzuten dudan kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Ez dakit bere kantu ezagunena ezote den gainera. Big Black Car izena du, eta Gregory Alan Isakoven hain bereizgarria den
kantatzeko era atzeman daiteke kantu honetan. Esango nuke Leonard Cohen eta Bruce Springsteenen arteko, ez dakit, halako nasketa hibrido bat dela, Isakov, noski badu bere puntu pertsonala, eta hori da erakargarrena egiten zaiana, baina benetan hau ere gitarra oinarrian jartzearen zalea dela esango nuke, eta ez dakit, izugarri gustatzen zait. Ez dakit nola azaldu Gregori Alan Isakovi diodan maitasun hori. Beraz, ezagutze ez duenarentzat, gaurkoan nik ezagutu nuenean bezainbesteko sorpresa ederra hartuko duzuelakoan, ekarri nahi izan dizuet Big Black Car izeneko kantua Gregori Alan Isakovena. Hementxe. You were a phonograph, I was a kid. I sat with an ear close, just listening. Was there when the rain tapped away down your face? You were a miracle, I was just holding your space. World time has a way of throwing it all in your face. The past, she is haunted, the future is laced. Heartbreak, you know, drives a big black car. I swear I was in the backseat, just minding my own. The corn crows come like rain. They won't stay for too long now. This could be all that we know of love and all. Well, you were a dancer and I was a rag. The song in my head was all that I had. Hope was a letter I never could send. Well, love was a country we couldn't defend. Through the carnival, we watched them go round and round. All we knew of home was just a sunset and some clowns. Oh, well, you were a magazine, I was a plain Jane, just walking the sidewalks covered in rain. Love to just get into some of your stories, me and all my plain Jane glory. Me and all my plain Jane glory. Hey, hey. Hortxe entzun dugu Gregori Alan Isakoven Big Black Car kantua. Ederra benetan. Aste honetako azken gomendioa Rodrigo Amaranteren 1.000 izango da. Rodrigo Amarante Iban Urizar lagunaren bitartez ezagutu nuen, eta oraindik ere gogoan daukat nola gomendatu zidan sortzaile hau. Zera esan zidan, honen diskoa izugarri gustatuko zaizu, beraz hasieratik bukaerara entzun. Hala egin nuen, eta benetan gomendio guztiak izaten dira ederrak, baina batzuk benetan bereziak izaten dira. Ez dakit bizitza aldatu esatea gauza handiegia ezote den,
Baina, aitortu behar dizuet, Rodrigo Amaranteren diskoa entzun nuenean, benetan aurkitu nuela halako ispilu moduko bat sortzaile honetan, eta beraz oso eskertuta sentitzen naiz, Ibanek bere garaian egindako gomendi hori jaso izanagatik. Los Hermanos izeneko Brasildarra da, ez dizuet esan, Rodrigo Amarante Brasildarra da, eta Brasilen bertan Los Hermanos izeneko talde batean jo izanagatik oso ezaguna egintzen, baina gero berak badu bakarlari gisa ere bi diskoz osatutako ibilbidea, eta benetan ederra da. Benetan ederra da, izugarri gomendatzen dizuet bere kantugintza ezagutzea, eta gaurkoan kantugintza horren lagin bat ekarri nahi izan dizuet nik. Hain zuzen ere, 1.000 izeneko kantupuska. Rodrigo Amaranterekin esango diogu agur aste honetako gomendio sortari, bitartean zaindu zaitezte eta hurrengoan entzungo dugu elkar. Aio! A multidão vem a pé. O que eles veem só não vê. Fui a rua onde eu nasci. Era tão maior do que é, encostada a vila em frente, uma fronte alheia, uma placa acesa, muro de enfeite, um cartaz dia limpo, era a paz enfim, sem o beco nenhum. Daquela vila ia ver num mês o que dava pra sonhar por mais 3, mas a dona da esquina disse a vista é nossa, não há preço meu terreiro, quem possa, se na selva do dinheiro sobrevive quem tem dente. Faz semente o que ela vê, só não vê. Quem não quer ver, pra cada um
Keep calm and bigarren kafea. Azken aldia Bertigoa lo ezinaren erdian Borrokariekin ala Ies egin Termometroa Hiztegiak dioenez, menturan egotea zerbaiten esperoan egotea da. Eta norrez dago zerbaiten esperoan, beti aurrera begira, beti zai. Takikardia ez dadin sinkopatu, esperoan. Sinkopatu Gero tunel ikuskerak Eta zer heltzen ez bada? Ez alda hori egin behar genuena, saiatu, iraun, egunero gertuago egon, edo behintzat egoten saiatu. Agian hori delako bizitzeko modu ederrena. Aurrera pausoak ematen ditugula sentitu, edo behintzat horren esperantza izan. Menturan delako gure bizitza, menturan etengabe. Ilusio hori baita mugitzen magituena, eta hori gabe ez legokelako ezer. Nora ezea, panoa, neubela ontzia da. Gaurko taldeak urrengoa dio, honen inguruan. Betiko nahi dut iraun, zurekin ikusi gerturatzen Andromeda. Gauak izutzen nau, aur bat naiz kulunka, bizitzaren magalean. Eta agian kulunka egotea da zerbait sentitzeko bide bakarra. Beti erortzear, baina beti hor, behar genuen tokian. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoan, menturan. Egunon, Bikote? Egunon. Gaur gure etorri dira Aner, Santi, ez dagoen orain elkarrezketan, eta Beñat, menturan taldearen atzean dauden musikariak. 2022an atera zenuten taldearen lehen kanta, Immune. Ordutik kantu bat atera duzu urte bakoitzean, eta gaur hemen zaudete, otsailean argitaratu zenuten Andromeda kantua aurkezten. Baina horretik badituzu zuen bideak ere musikan eta sorkuntzan, orduan galetu nahi duzugu lehengo galdera. Nola sortu zen taldea, nondik dator, menturan? Bueno, Beñateketanik elkarre zautzen dugu aspalditik urte asko dira, eta elkarren bide musikalan berri pixkat badakau, eta bueno, garai bat egon zan dela urte batzuk, zeinetan pilatu zian, igual arrazoi nahikua elkarrekin talde bat sortzeko, eta zozerri protesta iteko, eta apur bat olaxe sortu zen menturan. Bai, oso labur bilduta, bai. Baina, bai, nik esan nahi nun, ni hasi nintzanean, bueno, nik ezagutu nun beha 17 urteekin, zehaztasun pixkat emateatik. Eta, bueno, talde bat euki genuen proiektu bat elkarrekin, gero, bueno, ni atera nintzen, eta horrera hasi nintzen nire bakarkako proiektua lantzen, eta beha bakarkako proiektuan nire diskoen diseinua beak egin zituen, eta baita ere letra batzukin ere buelta batzuk ematen lagundu zian, orduan harreman hori mantendu dugu. Eta berak daukan idazteko modua, eta nik daukatena nahiko bat datoz. Eta oen dela urte batzuk, berak idea pilo bat zeuzkan, eta kanta bozeto pilo bat, eta nire erakusten dizkian da nahi joa, baina nekin zerbait behar dezu, eta azkenean hortik, elkarrekin ingo du zerbait, eta pixka bat modu pretensio gehiagi gabe, batez ere kanta horiek hartu eta horrekin landu eta jolasteko asmoakin, eta horregatik hartu du hain patxaran urte bat single bat, guk tartia izan dugu momentutan, baina gure lehenengo helburua zen gozatzea eta kanta horiekin jolastia, eta hortik etortzen joan dian gauza horiek ez. Zuen sare sozialetako biografia moduan, toki guztietan aurkitzen da aurrengoa. Ingelesez, Music for the Soul, Lyrics for the Mind, a Fellowship, an Army, a Creator of its Own Kind. Musika arimarako, letrak bururako, elkarte bat, armada bat, mota bakarreko izakia. Hori da menturan, nondik dator guztiago? Ez dakit hori da menturan, ez dakit beti alegintzea igual, talde bat o proiektu bat kasurian definizio bat ematen. Nik uste hori dela modu bat oso zehaztasun gutxikin definitzeko edo. Zabalik lagatzeko, ez, igual, itxura baten, gure letrak eta batez ere, igual lotu izan dira pentsatzeko modu batekin edo gauzak kontatzeko modu batekin, baina ez da hor bokatzen menturan, ez? Menturan gauza asko dira, igual batzutan ez da gure kontrolpian, zerran menturan ere agertzen
dira, gure egunerokotasunean edo bizitzan zer kontatuak, eta apur bat nik uste esaldi horrek, hori labur biltzen doala nola bait, ez? Hori eta gure frekismo naturala. Eta izena nola aukeratu zenuten? Hori binaten kontua da. Ez daukat oso garbi, hasi ginen idea botatzen zerbait azaldu behar da, izenak jartzen direla, izen bat jarri behar delako. Askotan beste lezkenik jarriko, ez? Eta tarea bat oso zaila. Zerbait topatzia eta horrekin zure egingo ezuna zerbait topatzia, eta ez dakit proposamen bat eta bestean artean azaldu zen hau, eta mentura, badu bere zea, eta nahiko motza da, eta erabaki genuen horri zentzuare gustatzen zizaigun, eta erabaki genuen horrekin aurre egitea. Gero daka, barkatu, baina daka, zuen hori bat, atsegina, eta nik uste dela ere bai, gauza bat, nola islatzen dena prozesu bat edo, menturan, hau da, zeuzetan aizea, ekintza bat da hor, ez, orduan, Ez oso polita da. Nik nire ustez eskatuko diogure baien lehenengo kantua. Pixkate, entzuleak okatzen joateko zuen musikan ere, ezagutzen ez zaituen entzulea dintzat. Zein izango da joko duzen lehenengo kantua? Hologramak kanta joko dugu, atera genuen bigarren singela da, eta horrekin hasiko gara. Zerbait jakin behar du entzuleak hologramaken inguruan, batzutan aukera ematen dugu, batzutan sortzaileak esaten du, ez entzun dezatela bere horretan, eta beste batzutan ez, hemen atzean historia badago, eta elkar banatu nahi dugu. Nik bigarren hori izango nuke entzuleak erabaki dezala. Ados, doazela gure sete akustikora, eta segituan bertan kokatuta entzungo dugu lehen kantua. Bigarren kafiaren elkarrezketa akustikoetan, menturan eta hologramak, Aner, Santita, Beñat, nahi duzuenean. Zu, nortzara zu, bat aldato zure eta nire kodea. Zu, non zaudezu, zerbitzari urrunetan, ote zaude gordea, gordea. Zu, esaidazu, ez uraraki altzara, pixel hauen atzean. Zu, emaidazu, plazeraren izerdia, formatu digitalea. Ez dut inoiz zurekin, harremanik ezarriko, kudeatu egingo zaitut lainora igo. Ustezagun gurea, ziurtagirien esku, distantzia oro mantenduz, arriskurik gabe maite zaitu. Nirekin harremanik ezarriko, kudeatu egingo naute lainora igo. Ustezagun gurea, ziurtagirien esku, distantzia oro mantenduz, arriskurik gabe maite zaitu.
Hortxe Menturanen lehenengoa badatoz gure elkarrezketa set ontara bueltan, Aner eta Beñat, eta entrevistarekin jarraitzeko aukera izango dugu, beraz? Bai, nik galdetu nahi nian, azken kantuaren gatik daude hemen, Andromeda publikatu zuten otsailean, eta kantuaren inguruan galdetu nahi nien, nola jaio zen kantu hori, eta bai, nola sortzen duzuen, ze oso kuriosa egiten zait, hemen gaur bi ditugu, Santik ere pianoa jodu, baina banda bat entzuten dugu horatzean, pixka kontatzeko zuek ere dena jotzen duzuen, nola grabatzen duen Menturanek, nola sortzen da. Barkatu. Bai. Normalian, kanta komposatzen dituna Aner da, berak ideak ekartzen ditu, eta nahiko, gaina kasu askotan nahiko osaturik, ze berak bere piano batzuk egiten ditu, nik harritzen nau pilo bat nola egiten dituen pianoiek xaguarekin klik eginez. Eta badu talentu bat hortan oso aipagarria. Eta bozetoiekin azten geha etxean egiten dugu, kasu hontan, guain arteko gehienak egin ditugu etxean, kasu hontan bai ikuste genuen beharra bateria eta baju benetako bat eukitzeko, kanta honek eskatzen zigun. Eta ordune junginan lezotira, gorka eta lagunak dauzkau, eta beraekin eta baterian Ibai Ros nerekin proiektuan nerekin jotzen zuen musikaria bateri joliak grabatu zuen, eta bajua ere Matiek grabatu zuen, Matiaren buru. Eta kantontan beharrezkoa ikuste genuen, orduan junginan lehenengo baju bateria konbo hori grabatuta, gero gitarrak eta hotxak sartzen, eta hola osatu genuen. Zuen proiektua begiratzen duen edonork, sareetan, eta oso begibistakoa da, bazaretela nahiko adituak zuenean. Ez dakit asko, nik ez zaituztet pertsonalki ezagutzen, baina harakatu duen hortan, ikusi dut, Beñatzu teknikaria zarela, eta estudio bat dezula, uste dut. Bai. Los Angelesen ikasi zuen Beñatek, bai? Hori ikusi nuen. Baina soinua, ez nekin soinua zen. Soinua. Urte asko, baina. 2009an, ja, juga. Baina, orduztik, esango nuke, Euskal talde askoren lanak nahastu, goitzi, egin dituela, eta izan dut plazerra. Gustoko deten lan bat da, eta aldeten guztietan egiten dut. Eta kasu honetan, proiektuak ere, nik uste lortu duela kombo polita, zer nik soinua nik egiten dut, diseinua gehiago Aner diseinatzaile grafikoa da, orduan berak diseinua eta hori lantzen du, eta gero bidean ikasten jungean bideo gintzan ez gea oso jaioak, baina egia hortan ikasten, ze gaur egun musika bere hortan kaleratzen badezu irudiko soporte gabe, oso zaila dela jendearen gana iristea, eta orduan saiatzen gea bideo eta irudi alde hori lantzen bai. Bai, nik uste dut, nola esan, juntatu gehala, ez dakit, modu kasual baten edo, baina aldibrian gure trebetasunak edo gure, ez dakit, joerak, elkar ondo eskontzen dira, eta orduan, igual bakarka edo batzutan zailo dan lan bat, edo kanpoate behar dezun lan bat, edo, elkarrekin konpenetratzen genola, eta egiten dugu, entre alde musikala, alde visuala, nik uste dut, Biak arituta zineten elkarrekin urteak atzera, azken urteetan Beñat, zure bakarkako proiektuarekin ere egin dituzu lanak, kontzertuak, Beñat Igera bide izenarekin, Ibai eta Mati gainera zure taldearen oinarri ritmiko hori ziren, baina gogoan dut nik inoiz bota dizudalako pixke bat amu hori ez, ari altzara konposatzen, ari altzara zerbait berri egiten, eta nolabait motivazioi akaso berezirik gabe zinela, eta Menturanen topatu duzula, ez dakit, bizigarri hori berriro sortzeko, berriro kantatzeko, berriro egiteko, ez dakit, zuzen nabilen edo nola bizi duzun pixka bat, geldi xamar zegoen proiektu bat, barne borroka hortan, bapatean, zapla? Bizigarria izan da, azkenian ez dit eskatzen, gure azkenean bizitzan dauzkagun lanak, eta gure egunerokotasunean, zaila da musikarako tarteak topatzen, eta hemen proiektu hartu genunez, gu biok egingo dugu, biok kuidatuko dugu, azkenean 5 pertsona edo 6 balin badaude talde batean askoz ezailagoa da mugitzeko, orduan hau, egin genuen modu honetan, eta gauza gehienak etxean eginez, kuidatzeko erresa izan zegin. Eta horrek lagundu digu nik uste, gure erritmo apal hortan gauzak egiten jutia, eta izan da, nik pixkate ez duna nahi dinamika hortan asteroko ensaioak eta olako dinamika hortan sartu nahi nun lasai hartu eta gozatu, orduan
proiektu honek guzten dit gozatzen, eta gero baita ere, berak konposatzen ditunez kanta asko, niretzako erresagoa da kanta horiek hartu, eta lantzia zerotik egitea, baina ez, bide lan erdia edo euneko 80 kentzen dit. Eta baita ere daukat niretzako privilegioa beak igual 10 maketa ekarri eta nik esan 3 hauekin goitxego, intzako kriston privilegioa da, nire ikuspuntua edo niri gehien gustatzen zaizkiten kanta horiek aukeratzeko aukera daukat, eta beha hortan oso irekia da, orduan oso ondo ematen geha hor, eta hori gozada bada niretzako. Orain arte bide hortatik, kanto solteak agertzen joan dira, pixkanaka, galdera egiten dugu, batzutan artistak, sortzaileak horrelako etorkizuneko proiektzioak egin nahi ere ez ditu egiten, baina badago buruan sormen horretan nolabaiteko tinkotasunez jarraitzea, disko kontzeptura abiatzea, momentuz banakako kanto betan jarraitzea, zer dago buruan oraintxe? Buruan zaraban, neuka oso argi ez dakat, nik uste single formatuak funtzionatu digula ondo edo eta moldatu dela ondo, gure egunerokotasuna, lanai eta bizitzako beste kontuei, ez? Eta orduan, singleak eman digu bide hori. Egisa da, azkeneko hilabetetan edo aigeala igual, beste maila baten edo ontan sartuta, eta igual ez deu deskartatzen, pilatzen egitean kantu horrek bukatzia izaten, album bat edo disko bat, ez? Baina ez dago igual proiektu ontan, ez dakit mugarri argi bat edo ez, noa iritsi behar deunan argi bat. Hortaz aparte nik esango nuke gaur egun diskuak badakela, ez tala igual lehen bezala, ez? Base ondoela pixkat errekortuta, disko bat kaleratzea, eta gero single batzuk hortik, eta pixkat aldatu dira kontuak igual, ez? Nik galdetu nahi nian, aipatzen dute patxadaz eta bien artean gustora lan iteko lasai hartzeko proiektu bat dela, baina hori, kanpotik ikusita ez dirudi. Azkenean, nabaritzen da, aner ere diseinatzea grafikoa dela, bideoetan edo entzat esperientzia badaukazuela, soinuan ere badaukazuela esperientzia, eta azkenean, proiektu oso landu bat gelditzen zaizue, kanta guztietan, eta lortzen du 4 urteetan zehar kantuak argitaratzeaz gain. Osa, naiz eta 4 urtetan zehar kantuak argitaratu, oso proiektu garbia gelditzen dela, eta beti oso jarraikortasun handi batekin. Disko bat izan zitekeen. Eta orduan galdetu nahi nizuen, bazuen iritzea, nire askotan izaten du hau, ez? Norberak iten ditunean gauzak batzutan erresagoa da, baina gainera uste dut batzutan ere badagoela zerbait hor mantentzen dena. Ez dakitzuen iritzea horrekiko zein den. Erresagoa, kasu batzutan igual ez, batez ere bakarrik bat zera, igual perspektiba hori galtzen duzu. Bi izan da, beti bestian perspektiba daukazu, orduan dago hartu eman hori, eta horrek nahi laguntzen dit asko. Denbora asko pasaba nazten kanta, eta ja momentu batean, behaltzen jo berai, zuen nola ikustezu, eta beti bien ikuspuntua dago, orduan nahi horrek asko laguntzen dit, eta funtzionatzen dit. Nik uste momenturan itzala izango bakarkako proiektua sekula, ez? Osea, gertatzen baldin bada hori, ez? Lehen esaten noan, hemen elkartzen dialako indar desberdinak, eta gero, igual, erraz jartzen geha elkarrekin ados, ere, hori bat taldetan askotak gertatzen da, zaila dela, igual 5 iritzi baldin badazkazu, eta danakarreta berdina merezi baldin badu, eta merezi dugu igual, ez? Bi baldin badia, murrizten da, osea, igual handitzen horri baten lan karga, baina murrizten da, ez dakit, horrei jarriko diozun, zea, ez? Batez ere, garbi da honean anerrek aintzen dula, eta... Konturatu gara, aparkatu dutela anerrek esan duen tokian una bidean etorri direnean, eta horre ere, garbi geratu da, atalde barruko jerarkia zein den, eta... sekretu guztiak. Bai, dena aterako dugu hemen. Haizue, kantuak pixkanak ari zarete sortzen, zuzenekoen inguruan ere galdetu nahi genizueke, Zeitfest gaztea maketa lehiak eta horren inguruan, eta, Santi ere batu duzue gaur entrevista akustiko honetara, zuzeneko akustikoa begiteko. Nola ari zarete antolatzen nolaiteko kuadratura hori, zuzeneko gehiago, zuzeneko luzeagoak, ez, pixkanaka, natural, zindan martxa? Hasiera izan zen, ez uste utxa, Instagramen ateratzen zaigun anuntzio hori, eta lehiak eta horrena, eta esan genuen, apuntatuko geha, eta hola pixka bat, behintzat, eskatzen zuten bideo bat zuzenean grabatuta biali behartzala, eta esan, behintzat, eskusaekin, ingo dugu grabaketa hori, eta horrek balioko digu horreukitzeko, gu pentsatzen ez ginela sartuko hor. Eta, derrepente, kontatu ginean, sartu ginela, esan genuen, hemendik, zertzen, bi hiru astea, jo behar dugu... 10 egunea.
10 egunik. Etzan oso luzea, 20 minutu zian, baina guk zuzenean inoiz genuen jo elkarrekin, ez genitun kantak prestatu zuzenean jotzeko. Orduan, derrepente, bilutxik ikusi ginean, eta bueltak emate behar dugu, beste norbait, pixka janzteko hau, eta nola egin, eta Xantiri komentatu genion, bera animatu zen hasieratik, egia esan goza bat izan da, berak hor salbatu zigun, ze justu gaina fetxak libre zeuzkan, orduan, dana enkajatu zen, eta horrela hasi ginen, baina, zuzenekoetan ez dugu pentsatu gehiegi, eta etorkizunean gogoa badaukagu, oain ja montatu dugula, eta pixka bat hirukoa lortu dugula prestatzia kanta horiek eta moldatzia zuzenean jo ahal izateko, ze oso ezberdinak dira estudioko bertsioak zuzeneko bertsioarekin, 3 pertsona bakarrik izan da. Eta badegu gogua, kontua da, errepertorioa prestatzeko daukola bendik, ordu bete bat egizteko beste lanketa bat behar da, baina gogoa badaukagu, eta nik uste, ez dakit, igual udar aldea edo zerbait lotzeko aukera badaukagu, igual animatuko gala. Santi aipatu eta aipatu ari gara, baina hemen irrati duinez entzuten gaituztenek ikusi ez dute ikusten, beraz, Santi Romano da pianoan eta ahotsetan entzun duzuena, musikari eta abeslari haundia, aipatzen ari garen Santi, ze bestela entzuleariko da, ze Santi ote da, eta hori ere azpimarratu behar genuen. Ikusten zaio pixkate. Izartxo baitan ratzean. Oskaiu arroxaren atzean. Kontua da, ikusten ez gaituzten entzako. Barkatu. Ulertu dut, ez duzuela ikusten. Ez ikusi dute eta jotzen ere ikusi dute streamingean, baina kontua da, uin utxe zentzuten gaituztela, bigarren kaferen jarraitzaile gehienek eta nabardur hori egin behar genuen. Zeitfes gazteak antolatzen duen maketa lehiaketako irabazle, horre ere nolabait, izan zen, ez, bisigarri bat, edo, zuk esan, zuzeneko hau prestatu egin behar da, kantu hauek normalizatu behar dira, edo jetxi behar dira lurrera, eta horrek, pentsatzen dut emango zuela esperientzia, gozo bat bizitzeko aukera, ere? Bai, nik uste demando ala, eman digu igual ikuspegi berri bat gure kantuen barruan, ez? Igual, gu oso laborategiko talde bat izan gehain arte, eta derrepente ikusten duzu, hori ez, prestatu behar dezula, zuzenean defendatzeko bezala, ez dezu nahi jende asko implikatu ere, ez denbora gutxi dakazu, eta bai, nik uste balixi izan digula, hori ez, guain planteatzeko kapaz baldin magea zuzenean joko deula edo, igual hortik etorri da, modun baten dana. Nik Zeitfes gaztea aipatzen duzue, eta Instagramera aipatu dugu, eta gogoratzen naiz. Nik menturan ezagutu nuen Instagram bidez duela hilabete batzuk, abendu aldera. Egin zutelako bertan promo marketing oso on bat, ze ni behintzat barruraino sartu ninduten. Durango azoka gerturatzen zen horretan, Berangoko azoka antolatu zuten, menturenako lagunek, eta horren ninguno gatu nien, azaldu gure entzulei zer gertatu zen Instagramen gara jortan. Nik uste gure ezaugarri natural bat dela hitz jokuak edo, ez? Eta orduan askotan proiektuak azaltzen dira hitz joku batetik. Orduan Durangotik Berangoa bat zauan. Errez xamarre batea zen hori, ez? Eta, ez dakit, Durangoko azoka da gauza oso importantea euskal kulturan, igual lehenengo danik garrantzitsuena ez dakit. Eta da, ez dakit, nola esan, hito bat urtian, ez? Hori gabe, zer da? Gu handik ez gaude Durangon, ez dakit jongo behan inoiz, esan gendun, sortuko dugu gure azoka propizioa, eta ez ia teatzen den hemendik. Gero asko gozatzen dugu, ahar jotzen, elkarre ahar jotzen. Troleo zaleak bazarete pixki bat. Oso, orduan, gustatzen zaigu, batzutan gaina mezuak botatzen ditugu serio balia bezala, eta jende batek ala hartzen du. Horta gustatzen zaigu hori. Alare nik eskatuta nago, zuen harreman sozioafektiboen gatik. Bai, 2023an, santzen duten, urteko valorazio egiterakoan, 16 lagun gutxiago zen dituztela, eta 2024an urteko valorazio egiterakoan, 35 etxai berri. 35 gehi 16, karo, hor, lagun gabe geratzen ari zarete? Hor, transbaseak ikusi beharko ziren, galdutako lagun horiek etxai bihurtu diren, batzuk zuzenean etxai diren lagun inoiz izan gabe. Zakigu zenbateanoko fidagarria dian Spotify urteko, laburpen horrek egiten ditutzeak. Baina... aipatzen zuela, agarra jotzeko eta itezuela, eta noski, eta nabaritzen da, eta oso bertigarri da, baina aldiberen ematen du pentsatzeko, ez, nola batzutan, absurduan erortzen gehan ere, gu geu, ez, beti hitz egiten dugu Euskal Panorama, eta Durango gaztokaz gauza noski garrantzitsu eta beharrezko bat bezala, baina aldiberean baditu ere, gai batzuk ez ateratzen direnak, eta jarrera batzuk talde askoren zalantzari gabe. Eta ez da asko hitz egiten gai horretaz, eta niri graziat nien zian Berango gazokaren asunto honek, eta Spotify, dena bizkat nik uste hilabete berdinen nintzela,
Bueno, eta nik pintzat nahi nun hemendik nire txaloa adierazizu egiz. Oso grazioso. Aurtengo berango azokarako gaina berritasunak prestatzen nahi gea. Gonbeiatata zaudet. Epa! Gonbiatuko ditut entzuleak begiratzera Datak berdinak izango dira, kontraprogramazioa da edo pixkat? Nagusiki bai. Nagusiki bai. Ibisten bagea bizitzak permititzen dugu. Ados. Zoragarri. Komentatu nahi diot entzulei, mesez sartzeko menturanen sareetan da, behitzeko ze komentatzen egan, ze gainera, kara, unik egingo banu, segurazki egingo nuke kutrea. Oia, jende honek asko kontrolatzen du, edizioaz eta iruditaz, eta eske oso txokun dago, inda. Aizue, oraindik minutu batzuk geratzen zaizkigu ezain beste, eguerdiko 12etarako, eta ez ditugu menturanen letrak aipatu eta aztertu gabe utzi nahi, ez pentsa ona etorriko zaretenik, eta ez zera aipatu gabe utzi, beraz, sarraskian murgildoko gara. Sarraskia tartean letrak aztertzen ditugu eta letren inguruko galderak egiten ditugu eta orduan ni letrak irakurtzen aritu naiz eta galdera pare batzuk badauzkat. Inmune abestian diozue, kaleak utxik aurkitu ditut gaur beste behin, erietxeak lepo daudela dio Felixek. Nere galdera da, nik uste dut hau dela Felix Zubia izango dela, ez? Mediko posible da. Nere galdera zen, ea badakizuen Felixek entzun duen abestia dela, ez? Ez dakigu, eta askotan pentsatu dugu, Felixekin selfie bat edo izan la monda, baina... Berangoko azokarako? Berangoko azokarako. Proiektuak horrateatzen dira. Berangoko azokan Felix Zubiarekin featuring bat edo? Sinatuko genuke, guantxe? Bai, Bulgaratu da, gertatzen bada, beti onartu, primizia abia puntua hemen bigarren kafean izan zela. Benai gara barrez eta memeak eta ironia eta sarkasmoa, baina... badago abestietan gai bat errepikatu egiten dena, eta adibidez, hologramak abestian, edo inmune abestian, utz dezagun gurea ziurtagiren esku, distantzia oro mantenduz, edo olatuetan zatitzen dira orain urteak, intzidentziak inokulatzen dizkigu usteak, hemen okerrez banago, edo ala iruditu zait niri behintzat, COVID-az ari zarete, eta pandemiaz hitz egiten du, bertako elementuak erabiliz behintzat osatu dituzue abestiak, hemen dena ez da barrea, hemen seriotasun puntu bat ere badago. Nagusiki seriotasuna, ematen ez duen arren, Felix aipatzen dugu pixkat deskargatzeko seriotasun hori, baina nik uste du hor bazagoan zer esan, sasoi baten, iruditu zakun edo gertatu zan, okurritu zakula esateko modu bat, eta hori izan gendun. Dana dala ere, berez hologramak, ez da pandemia kontestuko kantu bat, egisa da, hor juntatzen dela hitz joko bat, ez? Ziurtagiriak edo zertifikados digitales, oso, interneten hortazka bueltaka eta beste ziurtagiri klase batzuk ere ditugu bueltaka ez dianak digitalak izan, eta hori, izjokuan zea hori. Horrelen aipatu duzukaner, nolabait menturan sortzeko, gertakari batzuk eta kontestu batek eman bar izan zuela, eta kontestu hori bai izan zen ikuste dut pandemia garaiura, ez? Esango nuke konfinamendu amaitu eta gutxira agertu zela menturanen lehen kantua, giro horretan bainatan elkartzen zarete esango nuke, ez? Bai, garaia koinzitu zen. Ez da justu hortaz pentsatu, bagenukan buruan, baina igual aktibatu zuen, eta kanta bat zeon, garai hartarako... Egixo da, ez izan imoztu bainate, baina inbune da 2011ko kantu bat. Eta bere letran eguneko 70 edo 80, lau hitzetik 3, dia 2011koak. 2011an zakaun beste kontestu bat, zala krisi ekonomiko latz bat, eta letra gutxi batzuk aldatuta 2022 urtean segitezan balido izaten. Pandemia bada hor testu inguru bezala, baina bada hildo orokor bat gizatearen, mendebaldeko gizateriaren nelde benir, ez dakit euskeraz hori nola esan, eta horra saltzen dira kantuak, eta kantuak olizu dituzte irudikatzeko aro oso ezberdinak. Interesgarria. Ez naiz igual azaleko mezuak oso zehatza ematen duen arren, nik uste hor sakonean badagola mezu bat universalagoa dana, eta pixka bat atemporalagoa, eta nik uste anerreke letratan hori asko olako mezuak edo asko lantzen ditula. Eta urrengoa, eta hau galdetu behar genuen bai ala bai, zenbat ordaindu dizue Elon Muskek kanta sortzeko. Ez duzue... Elon Musk ez da honenean, ez? Trumpekin eta orain azoak ditula, eta igual krisian harrapatu duzue.
Bueno, eske, a ber, hau, eske, entzulari izan bertzaio, muskerra abestian, ba, ipatzen da, Elon Musk izan nahi dut handitan, Elon Musk, zuziriak orbitan jartzeko, umezortz ginateke, zu ez bazaunde, Elon Musk, neure Tesla berrian, egunero. Bueno, hori da estribilua eta gero estrofa baliatzen dugu horiana kontra esateko, ez? Bueno, pixkat da gure espiritu hori, batetik eman da, bestetik hankendu. Egisa da Elon Musk beste personaje asko bezala, badala ikono bat eta simbolizatzen ditu gauza asko, aspirazio asko eta gauza txarra asko. Eta, bueno, batematek itzin behar du horrena. Ba, eta izan zen kanta bat, egia da guri lagunen batek idatzi izan zigun, nahi bintzen ez da gizuri, nahi idatzi izan ziren, baina Elon Musk zaleak zeate da. Claro, eta bueno, azkenean, grazia ite iguz, gure joko hori dara, bai, ez bota mezua, eta, bueno, azaleko egin gatzen bazea, eta lehenengo mezu horrekin, bueno, bai asumitzen dugu, baina irakurri nahi dunak edo, bueno, ulertu ezak ez, eta gaina jakin da nolako egia. Kontua da, bueno, jende asko ez gaitula ezautzen, orduan, ba, igual lehenengo aldiz Elon Musk estribilloa jartzen baezu, ba, izan daiteke mezu bat, ze esaten du hauek, ez? Gu saiatzen gara sustatzen irizpide kritikoa, baina, Nola ez izan eredutzat, gizagarunak sekreturik ez du zuretzat. Ba, oso ondo, bikote, oso ondo erantzuna sarraskiaren galderak. Ba, eguerreko amabietarako bizpairu minutu ditugu, Pablo, zerbait geratu balin mazaizu horre? Ez, bueno, zuk aldatu zulen etorkizunan ingurun pixkako, aipatu digute jarraituko dutela lanian, pixkanaka eta patxadaz, eta seguro ikusiko ditugula abenturanen gauza berriak, beraz nik uste, azken kantu bat eskatzeko unea dela. Ba, konte guzu zen izango den gaur eskainiko duzuen, bigarren kantua bikote. Ba, aprobetxatuta, oin dela berri atea duen la Andromeda, hotxien, ez? Zerbait gehiago jakin mardu Andromedaren inguruan, edo entzun dezala entzuleak, berriz galderea, berdina. Bideoklip oso polit bat gatu degula, eta nahi dunak hor YouTubeen daukala ikusi alizateko. Ederki, zoazte gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, prez dauzkagu menturan, nahi duzuenean irukote, eta eskerrik asko entzule honekin bagoaz bihar arte, goizeko 10:05 hementsi izango gara bigarren kafean. Menturan, gozatu. Azken aldia Bertigoan lo ezinaren erdia Borrokariekin ala ies egin termometroa zero eskuak izoztuta bihotza bero takikardia ez da dila sinkopatu gero tunel ikuskerak iragartzen du amaiera betiko nahi dut iraun zurekin ikusi gerturatzen Andromeda gauak izutzen hau aur bat naiz kulunka bizitzaren magalean nora ezean banoa neubela ontzia eta ozeanoa Aserre dut itxasoa arterietan idatzi ditzan hitzak momentu hau azkena bada niretzat erredentzio eskari izan bitez gero tunel ikuskerak señalatzen du amaiera betiko nahi dut iraun zurekin ikusi
gerturatzen Andromeda, gauak izutzen hau, aur bat naiz kulunkau bizitzaren altzoan betiko nahi dut irau. Zurekin ikusi gerturatzen Andromeda, gauak izutzen hau, aur bat naiz kulunkau bizitzaren magalea.